Deba izango da Monreal de Deba. Zer gertatzen da, zergatik, ze interesa dauka Kastillak horrekin? Garbi dago, interes politikoak bere lurraldea, ez? Lurraldea zabaltzeko, baina interes ekonomiko garbiak. Hemen talka egingo dute zeinekin foruekin. Eta baita ere berdintasuna zertan, hizkuntzan. Orduan, hizkuntza denontzako berdina izan behar du, zein hizkuntza aukeratuko dute euskera? Ez, garbi dago. Espainola, gaztelania, gure artean, Arakistain erromantikoa, tene mugika. Ja, gero, beranduago, Markiegi, Anaiak. Guzti horiek egin zutena da euskeraren aldeko apostu bat. Azkenean, zirrikitu bakarra, errepresioa lagatzen zuen zirrikitua, hori zen, folklorea, kultura eta kultura tamaina baten. Nik esango nuke, euskeraz Deban ia guztiak dakigula. Eta pixka saiatzia euskeraz hitz egiten. Ez dela asko kostatzen.